Berek ikasi zuen urte terdirekin hitz egiten. Hasi zan esaten, bera mutil bat zala. Bera mutil bat zan, beste egun batean kotxe bat zan, beste egun batean tximeleta bat zan. Eta gugar interpretatu gano pixka rol bat bezala, ez? Eta bai hori ikastolan aipatu nuenean, esan zioten, aizu landu dugu, eta bai, esan du, bera mutil bat dala. Eta gero joan genean hori San Juanetan Goiko plazara, antopatu nituen bi ume bat, eta area joan genean, eta eta ze izen daukazu eta Uxue eta Markel. Eta zuk ze izen daukazu? Ni izenik gabeko mutila naiz. Ai, ama. Bai, zuzenean horrela, plas. Plas. Eta gero izan, wow, ze misterio txua. Eta hemen errekan ginela behin bainatzen. Justo hemen ginen. Eta sartu ginen uretan. Eta 8 urteko talde txoa zegoen. Eta ezak izergatik atentzioa dituzien. Eta etorri zian gure gana. Momentu horretan ekine eta nire gana. Halako baten, zer da, neska da mutila? Eta neska. Ikerrek bota zidan begira da. Oso mingarria izan zen. Eta esan, ez goazen uretara berriro, eta sartu ginen berriz, eta barkatu. Zuek ezagutzen dituzue, badakizue daudela neskak pitilinakin eta mutila pototakin, eta ezak ez. Ekine, mutil bada. Eta Horrekin ja... Horrekin izan zen. Ya está, hori bai. Eta hori izan zen, nire klik edo hori, momentu horretan izan zen. Eta hemen. Hemen, horre izan zen. Nik uste dut, sufrimento potente, izango zen nivel potente, berak esan dago, indikam esaten dago, botadoztan begiradia, nik uste dut hori gero jakola betirako. Nolabait egun hortan, bai leirek esan zuen, ni ja argi daukat. Eta prozesu horretan ere bai, azaldu zian izenak. Hartu zituen ere bai pertsonaien izenak. Marrazki bizudenetakoak, ni naiz Mantxi edo pelikula batek. Minions, eta ni naiz Stuart. Eta gero ni, hostia. Eta, bueno... Jazian berri izaiz, baina kalean palamaten dit, Stuart deitzea. Eta orduan, hor esan zuen, ni nahi dut Iker deitu. Eta leirek, bai, Iker! Karo, izen arrunt bat. Stuart ez da. Iker! Ze polita, eta bai. Eta orduan nire erantzuna izan zen, ez. Eta nola esetz, ez, nien nago prest. Ez, eta ikusi nun barranko bat, abismo bat, esan nun, ez, hau oraindikan ez, oso txikia da. Eta noski, Iker izena ere, desagertu zen etxetik, ez. Emoten dau aita sentitzen dela, igual gaizki, ez? Nik usten dut dakala hor pixu hori hasieran ez dauala, sentitzen dela pixkat ez dauala apoia, usemia, eta nik usten dut emoten dau sentsazioa hor, sutura hori hor dauala. Zure gurasotako batek transexuala dela esaten dizu. Onartzen ez baduzu, sartu pisua. Ikerrek 3 urte zituela, ausardiaz beterik, gela osoaren aurrean benetan nor den aldarrikatu zuen. Eta duela gutxi, Ikerrek bera kontatu zigun, bera zutik ipini zela, eta esan zuela, ni Iker, eta dana gelakoak, bai, badaukagu ez Iker bat. Hori zen erazo guztia. Ez zenditu dugu Ikerritu. Bueno, baina daukagu Ikerreme, Ikerra, eta izango da Ikerreme. Bale, bi Iker. Ya está. Polita da. Iker izenarekin hasten denetik ja bere burua aurkezten zelako aldaketa den, ez? Azkenean lagunekin, eskolan, bere postasun hori ere nola agertzen den inguruan. Eta ginean subar puztuta ditu nion asierri. Eta kontatu zean. Kontatu zeanean, txintxilikatu nunean, esan nun, zertan ari naiz ni? Zertan ibili naiz, esan nuen, zerbait egin behar dut. Orduan bururatu zitzaidan, ateako ditut, imprimatuko ditut Iker izenakin paperak, eta josiko dut etxe guztia Iker izenarekin. Nik ez nahi zer. Eta sartu ginean etxera eta justo sarreran. Ui? Zer ipintzen du hor, eta berak, Iker. Ai, ama. Eta, ai, amatxo, ze polita esan zean. Eta esan ean, ez nahiz ni izan, aitetxo izan da. Emozionau ingozan, ez? Lehenengo esatera ez. Bai, luze besarka bat emazizula, ez? Bai, azkenen nolabait hori izan zen nire modua, pausoa aurrera egiteko eta esateko zurekin nago eta zurekin egongo. Superheroian. Gustatzen dizkizu, superheroiak? Bueno. Zuri ere? Eta ikastola zelan hasi dozu eskola, Iker?
Oso ondo. Ongi, lehenago ondu gara zure gurasoekin solasten eta komentatu digute. Zuk erabaki zenuela, Iker, zela zure izena. Bai. Esan nuen, ni Iker naiz. Badaude mutilak pitilinarekin eta badaude mutilak potatarekin. Badaude neskak potatarekin eta neskak pitilinarekin.